Ongietorri Miluzera, osteguna da jaski, maite ditugu ostegunak. Ostiralak ere bai, baina orain utxune badute ostiralek, eta da Miluze ez dagoela. Lehen gozatzen dituen ostiralak bere horretan, orain somatzen dut Miluzeren utxunea. Ni pilota zali nahi. Ni konforme. Horrek betezten duela. Gainontzen badakizu, astelehenetik ostegunera, Miluze, baita gure lehiakidek ere, zuek ere agendan ondo apuntatuta, Ibon eta Beñat, gure anaiak, ongietorri. Gabon. Ongietorri beste behin, 8.231 euro dagoeneko pilatuta. Ez dakigu Astigarragan semek kutxun izendapena edo jaso duzuen ja? Etxean notatzea, pelota pixka dite gure bain. Bai? Pixka bai. Etxean ere bai, Hombre, aprobetxatu behar dute. Karo, orain terrazako kontua baten batek ordaindu behar dut. Ez da, horretarako daude. Etxeko danak ia lagun. Baina gaur ere zakua pilatzen jarraitzeko aukerarik baduzen. Zorte hon. Eskerrik asko. Miriam Eider, ze moduz, Gabon? Ongi, Gabon. Bueno, bigarren eguna, gure arizkungo neskentzat, ze moduz? Ongi. Dirutxua pilatuta be bai, 357 euro. Eider, hasi gara planak egiten? Bueno, oraindik ez, oraindik ez. Oraindik ez. Oraindik, bueno, bueltatxu bete moteko bai. Bueno, horrek esan nahi du, asmo handiak baditu zuela. Bai. Bueno, Miriam eskatzen hasita, bestak beste, bueno, bidea izaliek norrez, ez da? Baina, Ego Amerikara joateko gogoz? Bai, igual bai. Baten bat ikusten, herrialdren bat ikusten? Ez. Zeuk daukaztu Denak hori da, bai. Hori da. Denak bizitatzeko. Orduan segi barra dago jokatzen, Bai. Dirua pilatzen, zalantzari gabe. Bai, bai. Ongietorri naskak. Eta bikote berri bat, Julen eta Amaia ongietorri Miluzera. Eskerrik asko. Julen Zarauztarra, Amaia Zaldibiarra, eta batzen zaituztete ikasketek, nolabait, ezta? Bai. Zertan ari zarete? Eskoriatzen magisteritza ikasten dira. Eskoriatzen magisteritza ikasten, zemagarren urtea, Julen? 3. urtean gaude. 3. urtea. Ja nabari duzue irakaskuntzako bokazioak gain hartu dizuela erabat? Hoi lehenengo urtetik. Lehen da biziko, bokazioak hori dute, umetatik izaten direla, ezta? Gainontzean, Europan zehar tur bat egin nahian, Julen? Bai, azken finean hor, 3. urtean Erasmusen aukera irekitzea, eta gure klasekide asko da lagun asko badaude hortikan bueltaka Erasmusen galduta. Beira. Eta okurritu zitzen, bitu, zozu irauzte badu, bisita txiki bat ingo jo. Erasmusen dabiltzan ikasen erreskatean joango zaretetzen nolabait, ezta? Zongi eze plan. Eta Amaiak bezalde esan du arrisku kirolen maitalea dela. Bai. Bai? Besteak beste? Ba, ez dakit, rapela, eskalada eta hola. Rapela, eskalada. Badakizu Miluze arrisku kirolera izan daitekela? A ber. Ea, sorte hone, bikote eta ongietorri. Eta etxeko guztiek, deitu danari, astera goaz eta Miluze, astera doa. Azteko, parekin, jolas egingo dugu, bueno, Beñatentzat galdera. Japoniako banderan esate baterako, horia berdea edo gorria geri da? Gorria. Gorria, seguru? Bai. Bai, orain badaki. Bere galdera gustukoena da. Bueno, bestak beste toki hori buruz galdetuko dizu egulako. Olimpiar Jokoak egindako herriak, egoitzak eta urteak izango dira. Jolaserako aukeratu duguna, zuen kasuan, nor da Maira? Ni Beñat, hartu leku emezedez. Bortxe esan dakoa, urte jakin batzuk eta Olimpiar Jokoen egoitzak bestien. Denpora. 2006. Rio de Janeiro. 2012. Londres. 2021. Tokio. 2000. Sydney. 2004. Atenas. Eta 2008. Pekin. Venga, erakustaldia, venga. Ohar txiki bat, zuzendaritzatik, saioak iraun behar ditu 50 bat minutu edo, txienez, orduan. Denbora pixka bat bete, esan edo? Ez, ondo. Taula olimpiko osatu duzu zuek ere, denak zuzen emanda, errepasatuko ditugu, ez bada? 2008 batean Tokion, 2008an ospatzekoak ziren arren, 2006 Rio de Janeiro, 2012 London, 2008an Pekinen, 2004an Atenasen, eta 2000 urtean Sydneyn, eta zuek 6 asmatuta, 60 puntu olimpiko! Oso ondo! Badakizu zer, harintasuna gustatzen zain niri. Neuri hori zuzentzen doztilako. Segi. Zuk ez dakizu zer dan hori. Egia da. Beste patxada baten bizitza. Bakitza dago bere biorritmoa, Bai, ezta? bueno, harintasunez lehenengo bikotea, bigarrena neskakia ze gertatzen dan, ez da derrigorra. Harin ibiltzea, baina danak asmatzi bai behintzet. Esan dugu rockzaleak direla, gure neskak eta musikazaliek. Esate baterako, Eider, talde bat oso gustoko duzuna? Oraintxe berdan igual Thatchers. Aritu, ondo? Bai egokitzen den, nordua Maira? Ni. Bortxe, taldeak eta horren kantuekin egingo dugulako jolas. Ze galdera zaila, hala ere? Antxon, esaten diguten nien, talde bat edo kantu bat zure bizitzako, hau aldatzen doa. Prest, neskak? Denpora?
Kentzazpi. Ilargia. Oskorri. Euria. Gain. Zea maiz. Airea. Enkore. Airea. Izaro. Itxasoa. Zea maiz. Gaua. Kontu ziru akats. Izaro. Argia. Garri bili gara, Baina azkenean akatsik egin gabe eta asmatu ditugu lau sikera. Errepaso gozoaren txanda orain, Ilazki, kantatzea ere toka dakidakelako, ezta? Kentzazpik, abesten zuelako, zuretzat, ilargia, eta bar, Izarok. Jarraitu, ia? Lapurtuko nuke, gauero. Eta, bueno, lasai. Itxu zaude. Urnietako salatziar dagi, txalo gure publikoari. Osako, bikain. Izarok argia, Enkorreren airea, Zea maizen itxasoa, hori falta ditegun, sekulako kantu hau ere, Lourdes Iriondoren gaua, eta Oskorriren euria, azkenean hori bai, lau zuzen emanda, 40 puntu! Hau, baneskak! Julen Amaia, leian sartzeko momentua eta puntuak pilatzen hasteko momentua. Ez dakit pareak eta zelan entrenatzen diren igual ezin da. Etxetik saiauta. Etxetik, hori da, etxetik ikusita. Nor da Maira? Ni joan ez. Julen, hartu leku mesedez. Hortxe ikusiko dituzu pareak egin beharreko ariketa, lekuak zer diren lotzea, Julen ikusi, errezena dauzen izan lehiken hasteko, kontuz akats hoiekin, denfra. Larrun. Mendia. Osondo. Lekunberri. Herria. Lea. Hondartza. Lareo. Urtegia. Osondo. Lea. Ibaia. Lapatza. Basoa. Legaire. Basoa. Eta lapatza. Osondo. Hondartza. Julen, hartu leku mesedez. Eta irudipena daukat, Ilazki, lehen aipatu duzu erritmo bizia, Julen nere taldekoa ez ote den. Biok ere energia tankerakoa dugula. Ni patxada zibiltzen ez. Bai, dosifikatzen. Presari bat dago ba, Julen. Zertarako, eta zuek ere presari gabe denak asmatu dituzue, Lekunberri Nafarroako herria delako noski, Larrun mendia ere zuzen emanda, Lea Ibaia, oiz mendian jaiotzen dena, Legaire basoa, pagoz osaturiko baso ederra Araban, Lareoko urtegia Ataunen, eta Lapatzako olatu bortitzetan, hori Kentzazpik ere aipatzen zuelako, 6 asmatuta, 60 puntu! Orain izilik, aprobetxatzen dut orain izilik bergaralako. Guk kanta genezake, zuek orain ez, zuek izilik, eta Beñat eta Ibon, anaia jarriko ditugu lanean. Nork hartuko du maitxoa? Nik berriro. Berriz ere Beñat lanean orduan, zoragarri. Horretar etorri da. Bai, ez da? Beñat etorrita, az gaitezen lanean, 4 kontzeptu, 2 mintzioka, 2 marrazki bidez. Denbora. Patata, aurpegia, sudurra, handitu, Baleaz? aurpegi luzia, ez dakit. Ez. Aldatu. Zero, kanika, Bai, osondo. Kain. tea, infusioa, zigarroa, kea, tetera, kafesnia, ez, Bero, lurruna, ai, termoa, bero, Aldatu. Eta marrazten. patata, ez, aragia, txuleta, bai, Kain. aurpegia, luzatu, Beñat beste... borobila, ez, ez dakit, ilea, ez, kafea, ez, Zer da hori? te egiteko, ez. Hartu lekue, Beñat. Kafetera, Ibon,
Eta buru handia. Bai, Ba, beste iso zer faltatu. Astigarragako erraldoi eta buru handi, konporsa, bada? ni biltzen naiz erraldoien da justu. Ea! Bai. Zu aritzen zara? Bai. Zu erraldoiekin edo buru handiekin? Erraldoi. Erraldoiekin. Eta horrek alde egin digula, Bai, la ostra. Esarka bat, ja hor, herritarkutun izendapena galdu duzu. Galdu. Horrengo batean beharko du. Zederra erraldoien kontu hau guztia. Eta ze ikusgarria. Bai. Haupa Ibon, Venga, da bi asmatu eta 40 puntu! Mirian eta Eider lanean orain, bietako bat maitxora, nor? Eider. Eider, joango da, oso ondo. Ondo moldatu izan zaretelako orain arte ere. Bai. Ea horri jarraipena ematen diogun. Erne, zu. Eider proposamenak bota, ea laguntzeko moduan gauden. Demora. Korona. Gaztelua. Oso ondo. Italiarra. Italia. Bai. Lana. Katua. Gurpila aldatzen. Venga, bero. Mekanikoa. Bai. Primeran. Oso ondo. Izeberga. Itxasoa, Gertu, arraina, izotzmendia, izotza, Zer da? glaziarra. Bai. Bai. Bai, oso ondo. Oso doktore. ondo. Bai, topikoek askotan zema laguntzen duten. Gero egia Italiara joan da nik hainbeste jende horrela ere zuela ikusi. Baina, asmatzeko bada, erabili, noski. Lau, bikain, 80 puntu. Julen eta Maia hemen maila dagoela, Bai. Zuen bikotean ere bai, seguru. Imintzioka trebean hor da. Julen. Ados, Julen hartu lekua orduan. Imintzioka trebea, marrazten. Ez hainbeste. Bueno, Ez hainbeste. ez hainbeste. Ariketa polita Saia dator, bitxa, orduan. saia bitxa. Goza ezagun denok. Julen prest. Bai. Denbora. Santageda. Oso ondo. Patata, borobile, sagarra, tomatea. Pero, bestera batera, Julen. Ondo. Mandarina, Bai. Bikain. beize, patata. Elur panpine. Ata. Bai. Ai, atea, oso zemokoa. Zakukarrerak. Julen, egin Denbora. lasai nahi duzun guztia, Ez dago mugarik, A ber, ileik ez dauke, potoloa da. Salto ito. Julen, Venga, ongi. erabili platoa lasai. Txakurre. Ez dakit. Segi, Julen. Oso ondo. Katue. Ez. Lehoia. Elefantea. Animo, Julen. Horro. Detakoa, foka. Bai. Bai. Bueno, eta italiarrek horrela egiten badute fokek. Horrela ere, bai, nahi baduzu, baina azkenean uretara salto egin dugu eta foka ere sartu da. Ze ondo, ze poz, hau pasuek 80 puntu. Ze maila dagoen gaur, Guazen hitz eskutura eta puntuak pilatzen jarraitu behar dugu. Nordue? Venga, baina, tartu lekue. Eta badakizue, hortxe hitz eskutuak ditugula, eta ia pilatzen hasten garen, gordeta dauden puntu guztiak. Guazen, denpora. Ilea, Peluka. moztu, Pelukeria. lekua, Pelukeria. sinonimoa, Ia paineria. Oso ondo. Xavier, Alkatea. instrumentua, Dultzaina. aparatua, Hortzak. jateko, Paso. sistema, Digestio aparatua. aparatua, Digestioa. Oso ondo. takoak, Mexiko. Oso ondo. paso, paso, Hartu leku gainean. Lanak hain ondo aurrera du da, paso egin iteke gero,
Eta, bueno, trama honetan datu berri bat, Astigarragako alkateak, dultzaina jotzen du antza? Bai. Bai? Erraldoik eta buru hundiekin batera, akaso? Ez, baina, bueno. Hor inguruan ibiltzen dela. Hor inguruan, bai. Oso, no, jarraituko dugu zuen bizitzen berriketa izaten. Zuek segi horrela, 80 puntu! Oso, no. Ibon eta bainat, bikain. Ia Miren eta Eider, beste horren beste egiten dugu, nordo amaira. Eider, hartu leku mesedez. Eta esan dakoa bion arteko komunikazio ere jokoan jarriko dugu. Hemen, bueno, batek esan da bestak asmatu egin behar duelako. Guazten denpora. Uztaila, abuztua. Osondo. Hotza, beroa. Aparatua, paso. Neguan, bufanda. Gasa, bero gaioa. Osondo. Paso. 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 Irakurri. Liburua. Txikia. Hiztegia. Paso. Edateko. Ura. Goizetan. Kafea. Pena? Paso. Paso. Tartean, erraketa ere bai, ez zarete alizkunen frontenizaleak edo? Bai. Ez ez dugu deitzen hola. Zuek esaten diozue? Raketa. Raketa, ja. Aldaketa. Segulakoa. Urrengoan hasi, sikiera, eta ea nora heltzen garen. Dena den, bi asmatuta, 40 puntu. Julen Amaia, hitz eskutura goaz, nor du Emaira? Amaia. Amaia hartu leku emezedez. Julen, ensaiatu duzu hau? Bueno, Zelan? bai, zoze praktikatu. Bai, jolastu ez da? Bai, hitzgakoak esan. Bokazioa, haure bokazioa. Hori da. Bortxe Amaia gertuko dira, guazen, denpora. Liburu, Hiztegia. Egilea. Idazlia. Oso ondo. Paso. Sardina. Arraia. Beste bat. Berdela. Paso. Paso. Kozinatzeko. Paela. Sartaia. Osagaie. Segidan, Bai. Fruta. Google. Sandia. Meloia. Oso ondo. Juergan. Kalimotxoa. Txikigoa. Zuritua. Txikigoa. Hartu leku emezedez, Amaia. Oda izan. Ze txupitoren bat edo beste, hartu duzue, sekula? Ez. Gutxintxoa. Zuek ez, zuek txintxoa zarete, kalimotxoa zurito aipatu dira. Horixe falta izan zaigu, baina ere, bi asmatuta 40 puntu, oso ondo. Markagailuak nahi zuz ikusi? Venga. Venga, 180 puntu dituzte Astigarragan, Arizkunen 160 puntu, eta beste 180 puntu Zarautzeko Zaldibian. Oso no, ikain. Berdin duta, interesgarri. Dator gaurkoa, ikusiko dugu. Tensioa, nagusi, zuen begiradetan ere. Gorra diauek eta... Bueno, zuek, orain, lasaitu pixka bat, ilaskiri galdera bat egin barri dalako. Tartaka gauzen zait, ilaskiri Esan. galderak egitea. Ilaski, eman duzu izena Euskaraldirako? Ondino ez? Badakizu... Azaruen 18an hasten da. Bai. Eman gote, Baina azkenerako lanak guzti horrek bereziki ari naiz nitaz, nik ere beti uste ditu dalako bukaerarako kontuei guztiak. Txapari gabe, ezin du, imaginatzen duzu, Migiluzeko aurkezleak Euskaralditik kanpo geratu dira, ez dutelako izenik eman. Ez. Zuek ere alakorik ez egin, favorez, eta eman izena, aurtengo Euskaraldian, sekulako izango da. Ja, izan emateko, aukera? Bai, noski, Bale. eman izena. Apuntatzen gara, hirugarren Ea. Euskaraldian bebai. Tribaren berbak. 3 panel, 3 taula, eta hemen badakizue, puntuek dantza egin dezaketela, erreboteak daude, eta bar. Lehenengo azteukin jaseko gara Ibon, komenia eustea, sailkatzeko, tori guztia. Azteko prest? Bai. Badator lehenengo taula, denpora. Aurkitu, Oiartzunen. Harrapatu. Arnasotxa, iparraldean. Tuntun paela. Aurkitu, Oiartzunen. Harrapatu. Arnasotxa, iparraldean. Ufakoa. Eguraldi tristea goibela, Urnietan. Moskoleroa. Miriam, Aurkitu, Oiartzunen. Harrapatu. Arnasotxa, iparraldean. Ufakoa. Eguraldi tristea goibela, Urnietan. Musina. Eskutik ies egin, Eibarren. Fila egin.
Buru gutxiko neska zarautzen. Tuntun paela. Zikina nabarni zen. Bota? Bota? Moskoleroa. Eta argi, John Gong aserretu egiten bada, somatzen duelako tarteka lehiakideak ariote diren. Denbora luzatu nahian edo, momentu polita zen egia denbora luzatzeko, baina gonbidatu nahi zaituztegu saiakerak botatzera. Hal ere, panela, zuen lekuan erori da, 5 zuzen asmatuta, 50 puntu. Oso ondo, oso diplomatikoa ni benetan asarratzen nahielako. Bai, ez da. Bai. Argibili jaskirekin. Bigarren panela dator neskak, zeuekin hasiko gara, guazen, denpora. Kaikua inozoa beskoitzen. Bastarda. Kaikua inozoa beskoitzen. Mamaiua. Kaikua inozoa beskoitzen. Andoia. Tentela, etxarri aranatzen. Bastarda. Kaikua inozoa beskoitzen. Andoia. Tentela, etxarri aranatzen. Mamaiua. Fundamenturik gabe jardun zestoan. Txinkin ibili. Sutu, berotu, Bizkaian. Beroztu. Gainezka, sopelan. Besainka bota. Ibon, Kaikua inozoa beskoitzen. Andoia. Tentela, etxarri aranatzen. Mamaiua. Fundamenturik gabe jardun zestoan. Kinkin ibili. Sutu, berotu, Bizkaian. Peroztu. Gainezka, sopelan. polita da, Turru. Gainezka sopelan turru. Eta Ibon eta Beñatzen markagailuan ere puntuak turru. 40 denera, oso no. Hirugarren panela. Julen, eutxi, badator, denpora. Inustentea goizuetan. Mamustia. Inustentea goizuetan. Dindirria. Ibon, Inustentea goizuetan. Kaskala. Inustentea goizuetan. Asta pistola. Zintzilikarioa markinan. Popa bizteroa. Miriam, Inustentea goizuetan. Asta pistola. Zintzilikarioa markinan. Dindirria. Biurrikeria leitzan. Tipokeria. Handitu gehitu bardozen. Berratu. Nudista ondarroan. Popa bizteroa. Petrala behasainen. Kaskala. Kopetiluna bastanen. Mamustia. eta azkena, ez omena sartu, igual izan da John Gongen meneku txiki bat, denokoagatik, baina ere Miriam eta Ider, 6 asmatuta, 60 puntu! Eta markagailuetan 220 puntu geratu zaizkigu Astigarragan, Arizkunen 270 neskako sondo, 180 zarautzen eta Zaldibian. Lastima! Julen eta Amaia gaur iritsi, eta iritsi bezalaxe bukatu dela abentura. Zer senditzen da, Julen? Bueno, pena. Pena. Ez dakit, bai. Pena Pena bat. eta ardura, gero erreskatean ibili barreko Erasmuseko lagun horiekin zer gertatuko den orain? Bueno, bideo llamada batzuk oso zingoitu. Hortarako dago teknologia. Amaia, bestelako arrisku kirol batzuetan ari beharko duzu orain? Bai, igual hobeto moldako naiz bai. Bueno, hemen ere ondo moldatu zarete. Falta izan zaiguna da, Oso ondo ibili zari, alik eta borogo ditza. Gustora aritu zarete, sikiera? oso Ondo pasa gustora. duzue. Jendea animatuko dugu, etor da din. Bai. Hombre, baiatz, bai. Fenomeno. Bikote, eskerrik asko etortzearrez. elkartu pasen dugu, agur! Bagoazen aurrera, bigarren fasean markagailuak zeroan jarriko ditugu, bestelako lehie bat hasiko dalago Astigarraga Arizkunen artean. Ibon Beñat, Ibonek dino gogorrak dira hauek, bai? Oso. Ondo, neskak, zer erantzun, horri? Berdine, hauek ere Berdin. gogorra dire. Oso ondo. Oso, arerio politak eta irudikatzen dugu Astigarraga eta Arizkun herriak ere nolabait egongo direla. Bueno, Bueno, anaitasunean. anaitasunean, baina Aizpatasunean, lehia bai. puntu batekin. Igual, hemendik ateratakoan, elkarrekin parranda bat egingo bazenute. Bai, ez? Asko zobeto. Bueno, bagenu, guere animatuko garata. Orain, zentra gaitezen eta guazen definizioetara, puntua pilatzen hasteko txanda, Ibon eta Beñat, banaka, biok prest, Bai. denbora. Hondartza ale txikiz beteta dago. Area. Bai, argi seinalen bidez, zirkulazioa arautzen du. Semaforoa. Bikain, oinarrizko kolorea, Magenta. oso ondo, giza espezieko banakoa. Pertsona. Oso ondo, gizartean ezarritako arau multzoa, Legea. bai, bustirik ez dagoena, Lehorra. lehorra,
Euskal Herrian erabili ohi den larruzko edo gomazko oinetakoa? Abarka. Oso ondo. Abarketa aipatzeko beste modu bat. Badago beste bat. Bainat. Saiatu, ez? Keba, asarrika. Espartina. Eunak egiteko erabiltzen den lehen gaia berriz? Aria, ez. Ez, o bat hor. Soka, ez. Saiatu. Ez. Kodoia. Kotoia, hori bai. Eta... Oso ondo! Joder. Oso ondo! Nik gorroto ditut akats ortografikoak. Hau oso datu biografikoa da. Bai, ez da? Bai, benetan, Gorroto. Eta ariarekin zalantza izango nuke. H edo H gabe. Ja. Ba, oso ondo asmatuta zuek, 8 puntu! Pentsatzen egon naiz. Bai. Zuek lan nani pentsatzen. Area, zerekin iratzeko nuke nik, H edo H gabe? Trukoa izango da, ondartzak atxe balima dauka areak ere bai. Ez, bale, ez gara. Antxonkeriak. Klaseak ematen. Antxonkeriak. Definizioak, neskak. Mirian eta Ider. Astigarragan txukun ibili dira. Zuek ere beste egiteko prest. Bai. Ea ba, demora. Bizkaia eta Araba artean dagoen mendirik garaiena. Gorbeia. Oso ondo. Gorbeiaren tontorrean aurkituko duzuna. Gurutzea. Bikain. Banderan gurutzea daraman Europako herrialdea. Bota. Banderan gurutzea darama. Austria. Ez. U bat haseran. Ez. Suitza. Eta nire alabaren senarra. Nire. Alabaren senarra. Probatu. U eta I. Koinatua. Koinatu da, bueno. Suia. Arginanok beti erabiltzen duen belar landarea. Perrexila. Hori bai. Ukuluaren gaineko belartegiari deitzen zaio. Tankerakoa? Mandi... Bai? Mandi O-A. Hori bai. Zuzen? Ez du ginen, Oso ondo neskak, azkenien lau asmatu eta 40 puntu zuen markagailura. Zuia eta koinatua zarazu. Baita ere? Biak. Aldi berean, egia da. Kustezu? Bi paperetan eroso gainera, Bai? Bai, erraza da, hori. Oso ondo, oso ondo. Eroglifikotara goaz. Ibon, Beñat, zeuekin hasiko gara. Beñat, gogotxu, erantzuteko, bai, ez da? Gustoko ditugu. Bai, asko. Bai, nik be bai, Venga, badator. Lehenengoa prest danok, lehenengo eroglifikoak dio, denpora, ez, askatu inoiz. Telebista, ez. Telebola. Tebola. Bola, baderantzunan Bola, ezati. tepelota. Tebola. Ebe bai, Tebola gainean. ez, Tebola handia. ez, Tebola. tebola ez, Tegain bola. Gain tebola. ez. Gain bai, bola bai, te bai, Guantea. volantea. Bolan, Volantea, vale. alderantzizko ordena jarraitzen genuen, bolan, te bat, volantea. Ona. Urbildu gara, Bai, berotze ariketa egiteko ondo egon da, hau. Garrantzitsua, Bai, ez da? pistari ere erreparatzea, ez askatu inoiz, Ja. hortik ere, etor daitekelako zerbait. Bueno, igual volante askatu zaleak zarete zuek, ez dakit. Gidari finak? Ez. Gidariak? Giratzen. Ez. Ados. Kopiloto finak, orduan, seguro. Bai. Bigarren hieroglifikoa, mutilek, denpora. Gure etxe aurrekoa, Baiden beia. Baiden erra. Baiden bada erantzun. Baiden berdin. Baiden beia. Berdinez, Baiden beia. gero, Ederra. Baiden bada erantzunen zati, Baiden Ez. Buah. nor da gero, Bai ederra. Baiden da ederra. Baiden da ederra. Baiden da. Bai denda ederra. Bai. Baiden presidentea. Sakabanatu behar dela esaldia. Eta berdinez da, bat eskatzen genuen, ederra, piztirik ez, ederrak bai, hemen asko. Venga, hirugarren hieroglifikoa, badator, denpora. Ian. Zenbat aurkeztu dira? Ian bat. Ian bat. Ez. Ain. Hainbat. Oso ondo, hori bai. Bai. Iztian abat ikusten genuen, hain eta bat. Oso ondo, hainbat. Azkenerako bueltaka, esaldiak ordenez aldatuta ere, bat zuzen eman duzu, beraz, 30 puntu. Zondo. Eta jarraituko dugu hieroglifikoekin.
Miriam, nahi zer? A ver. Venga, erantzuteko gogoz, gure neskak bebai, eta ala datorre beren lehenengoa, denpora. Zer da traketxa? Astakiloa. Astakiloa. Bai, hortxe gauz, Astakilo? Astakila. Zenbaki? Astakilo bat. Oso ondo, hori bai. Bale, astoari, izkia arengatik ordezkatuko diegu, asta eta kilo bat. Ikusten genuen, astakilo bat. Erto? Oso fin, Bai, eskerrik asko, badakigu. Bigarren eroglifikoa, denpora. Zubai. Monja. Ez. Sorgina. Sorgina. Hori bai. Zor, askotan agertzen zaigu, zeizen jarri genion? Zorkunderi. Bai, eta Sorpresa. sorpresa ere imatu genuen. Monja asko miluzen. Zor eta hortxe agina ikusten genuen, akenduta ba, sorgina, oso ondo. Identifikatua sentituzara, Miriam, eroglifikoarekin. Igual bai. Eta sorgina, bai. Bueno, tamainan ondo dago, ez da? Eta sorgintxa izatea. Despistatzera nahi nahiz, eta ez zuten nahi, Konzentrazioa mantendu nahi dute beraiek ez ziate, jaramonik egiten, eta ondo ari zarete. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Noiz erabili zen azken aldiz marabedia? Peseta. Peseta, bai? Peseta berdea. Ez? Peseta bat erantzunen zati? Berdea, ez, zer gehiago? Nola daude? Pesetaren aurretik. Marabedia pesetaren aurretik erabiltzen zen. Berdea hori ere batzeko despistatzeko nolabait. Haze garaiak, pezetaren aurrekoak. Zuek pezetak ez, puntuak. 60! Oso ondo! Peseta gogoratzen zui, Ibon Beñat? Nik ez, ni jaio nintzanean ustez justo aldatu intziala, 2001. Eta zer ikusia dugu zure jaiotzak aldaketarekin? Ez dut Kaso, uste. Ibon etorri zen mundura eta esan zuen munduak. Guazen euroa jartzera, ez da? Ondo. Guk boligrafoa geneukan, aldaketak eta ikasteko, kaixo euro eta bakoitzak zema balio zuen, eta... Nik oraindik behitu zezar nahien egiten dut tartek aldaketa. Bai, Euro esati zei, pesetak. Hori da. Bai. Hilabetean miluzegatik kobratzen dugu zema pezeta... Kalkulo zailak, oie. Broma da, Rasai, Egin, barre, jode. Txalo bero bat, urnietako... Gazte guztiek. Badauko jendeak jakin hori, zema diru telebiztan. Gu hona etortzen ara lagunak egitera. Eta esaldi bihurriak proposatzera, hori ere bai. Batzuk ordenatu, noski, besteak bokalez osatu, Ibon eta Beñat. Biok prest? Bai. Ea ba. Demora. Musika, Ez. Pop, Ez. taldeak, Ez. jatabeko, Ez. horrela, Horrela. izena, Ez horrela Du izena. Izena. jatabeko, Ez horrela du izena. rock, Nola? Pop. pop rock, Pop rock. musika, Ez. jorratzen, pop rock, estiloa, jorratzen duen jatabeko musika taldeak. Musika taldeak, hori bai! Oso ondo. Gaine, bidea baina hartuta segi, bukerar arte. Eta orain bokalak. Nahi zura purbet? Zu lanien zauzen artien ni gure da, temaituz eta zaederrak. Egia da. Bai? Segi. Denak osatzen baditu zuen, nik ere aterako dut. Venga. Ados? Ea ba. Demora. asmakizun asko Asmakizun asko egin dira, egin dira. Astean zehar, Ez da astean, hasieran, ez, aste, ez da as, os, is, historian zehar. historian zehar. Baina, ona, ez da ona, Hain garrantzitsuak, gutxi, hain garrantzitsuak, gutxi. Oso ondo. Eta zerraztona. Gehituko nuke. Martxa honetan katillo atera imarko dut, Ea bar, antola dezagun urrengoa. Demora. Lujanbioren, Ez. Maialen Lujanbioren, Maialen Ujanbioren. Begirade. Ez. hitzetan, Hitzetan. dutena, Ez. hitzetan, bi sortzen, Bi. bi begiradek sortzen dutena. Hori bai, bi begirade Oso sortzen ondo. dutena. Eta azkena, ea denak borobiltzen ditugun. Denbora. Euskal Herriko plazetan, Euskal Herriko plazan. plazen, Bai? erdigunea, Erdigunea. Hartzen du. Hartzen du. San Juanetan. San Juanetan. Oso ondo. Aitzaki barik, lau arrasto bat asmatuta, 120 puntu. Topa zuen alde. Arrastuen mutilek.
Horrela du izena, pop rock estiloa jorratzen duen jatabeko musika taldeak, asmakizun asko egin dira historian zehar, baina hain garrantzitsuak. Gutxi, Maialen Lujanbioren hitzetan bi begiradek sortzen dutena da, Euskal Herriko plazan erdigunea hartzen du San Juanetan, San Joanetan, zer da? Sua. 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 Ikus dezagon. Oso ondo. Komodina. Komodina dator. Sua eta ura naztu dira. Egia, katiloak oso polita direla, eh? Bai, Gaizki? oso ondo. Komodina, sokatilerako oso baliogarria izan daitekena. Ederto. Mirian eta Eider, zuek ariketa bukatutakoan ere zuen alde topa egin egin nuke. Hortarako badakizu zer egin behar dagoen. Ai. Denak zuzen osatu adoz. Lehenbiziko antolatzeko txanda orain, denbora. Edonork, Ez, Ez du ez, poltsikoa, ez, dirurik, dirurik, ez du ez, dirurik ez, luke, ez, dirurik ez, dirurik ez, ez du du, bere ez, dirurik ez du, baina, edonork, edonork, ez bere poltsikoa, poltsikoa edonork, nahi luke bere poltsikoa. edonork, Nahi luke. ea ba, ozen eta erne, denbora, gaur ez daka, Gero, telebistan, gure gure telebistan, telebistan, hotza, ez da, Ahotsa. ahotsa, ana, ane, ane, aseginolazak jarri zuen. Aseginolazak jarri, Zuen, zion. zion, Oso ondo. hori bai. Ikain. Oso ondo. Ondo, Probatu aukera desberdinak, halako batean asmatu arte. Antolatzera aurrengoa, denbora. Bere herrialdean, Bere herrialdean, enbaxadore, ez, bere herrialdean, animearen enbaxadore animearen izendatu zuten. enbaxadore izendatu Oso ondo, zuten. neskak. Venga, ia martxa. Hauek, baina hiru osatuko ditu, segurenik. Azkena, denbora. duda, Duda, Izpirik gabe, Izpirik gabe, hogeita bigarren mendeko, mendeko, kantua, katu ezagunena, da. katu ezagunena da! Oso ondo, Irurekin oso ondo, zuen markagailura 80 puntu, eta pistek diote, gure telebistan ahotsa Anea Aseginolazak jarri zion, bere herrialdean animearen enbajadore izendatu zuten, duda izpirik gabe, 22. mendeko katu ezagunena da. Nor da? Doraemon. Doraemon, ronponpon ikus dezagun. Bale! Toma! Oso ondo, komodina. Komodinarekin gaude. Zora darri, eta orain... 22. mendeko da. Bueno, kosmikoa Esaten, izanik, ez da, demoran ere... Esaten, akatsa hau, ez. Ez, bueno, Doraemon nahi duen mendeko ere izan daiteke, ez da? Poltsikotik, atera, batera eta bestera bidatzen Hori zen, geratzen zen arrastue poltsikotik nahi duena ateratzen zuela. Bueno, dirurik ez poltsikutik dena. puntu asko aterata, sokatira hasi aurretik, Ibon eta Beñatek 230 puntu, Mirian eta Iberrek 190. Bai ez gertatzen den markagailuak ikusten duzue, oso parekatuta daude eta sokatira eragoaz. Neskak zeuekin, hasiko gara. Atzetik, momentuz, baina esandakoa, oso alde txikia, komodinak erabilgarri, zeuek ikusi nola kudeatu, denporak, hasteko prest? Bai. Bagoazen, denpora. Zenbat garren Durangoko azoka izango da urten? 32. 57. Zerk luzatu ohi zion Pinotxori zudurra? Gezurrak. Oso ondo. Mutilen txanda, astigarra garagoaz, denpora. Zer du ardatz Fikoban egiten den Expo Grow azokak? Paso. Kalamua. Zein da 5. musika nota? Sol. Oso ondo. Ondo zenbatuta, egia da, bueno, azken txanda honetan, Mirian Eider, zuen markagailura puntutxo batzuk ere etorri girela, denbora asko dago oraindik, 228 292 gogoan izan, presente erabat, komodinak erabiltzeko daudela. Animo Arizkun. Denpora, nola du izena Instagramen antzekoa den, baina filtrorik gabeko bizitza soziala bultzatzen duen sare sozialak? Birreal. Oso ondo. Ibon Beñat, zuen txanda, denpora. Bi anaia berdin-berdinak ikusmen ona eta elkarrezin ikusi. Zer dira? Itxuak eta agorrak. Begiak. Zein musikariren bizitza kontatzen du Bohemian Rhapsody filmak? Freddie Mercury. Oso ondo. Mirian Eider, denpora. Bizkaiko zein udalerritan dago Bakearen museoa. Paso. Gernika Lumon, nola mugitzen dute burua Bulgarian baietz esateko? Ezker eskuin. Oso ondo. Oso ondo asmatuta hori, bertan ikasita, Miriam? Baina bazenekien, nola bait? Bai.
beste aldera, guk gora eta bera, ere ezker eskuin, eta zuek, bueno, bai korregoteko arrazoiak badituzue, naiz eta errenta oraindik ere astigarragaren alde dagoen, 252, 178, bon bainat, eutxi puntu egin, Guazen denpora, zein da salto egin ezin dezakeen ugaztun bakarra? Elefantea. Osondo. Miriam Eider, denpora, zein klasikok ditu urtegaien txirrindularitza egutegian? Paso. Milan Sanremo, zer esan nahi dute BEC siglek? Bilbao Exhibition Center. Osondo. Ikain, 2004ko apirilean inauguratua BEC, 29 puntu joan dira kasu honetan Ibon eta Beñaten markagailura, 54 segundo ariketa amaitzeko. Animo mutilak. Denpora, 20tik gora. Zenbat hilabete irauten du elefante afrikarraren haurdunaldiak? 24. 22. Zein da Aimara Hego Ameriketako komunitate indigenaren hizkuntza? Paso. Aimara, zein da zientzia eta teknologia ardatz dituen eta euskara hutsean argitaratzen den euskal aldizkaria? Komodina. Eluyar. Eta ondo Komodina erabilia, erabilita. bai, lehenbizikoz Miriam eta Eider sokatiran aurre hartuta daudelako. Eta komodin baten jabe. Komeni, noski, zuen txanda baita orain, alik eta puntu gehienei eustea markagailuan. 205, 215, 37 segundo sokatira bukatzeko. Denpora, zein da 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko finalera zuzenean sailkatuko den bertsolaria? Komodin. Maialen Lujanbio. Txapeldun izanako da. Hori da, zuzenean pasatzen da finalera. Oraintxe bai kontuak interesgarri, berriz ere puntu sorta bat joan delako astigarra gara, eta komodinen markagailua utxean. Oso ondo erabilita. Oso ondo erabilita komodinak. Ea orain. Guazen mutilek, denpora. Zenbat tona pisatzen du balea urdinaren mingainak? 4. 3. Zein herrialdetan dago munduko liburutegirik handiena? Egipto. Estatu Batuak, Ipar Euskal Herriko zein lurraldetan dago Donaisti Ibarre? Lapurdi. Nafarroa Beherea. Nola du izen Euskal Meteorologia Agentziak? Euskalmet. Oso ondo. 14 segundo besterik ez sokatira bukatzeko. Eta aipatu dute, anaiek, arizkundarrak gogorra direla, Bai. eta alaxe aritu dira, puntu sorta polit bat irabazita, Miriam eta Eider 253rekin 14 segundo faltan, alik eta puntu gehienei eustea komeni orain, Ados? Ea ba. Denpora, zein izenez ezagutzen da elikagaia gordetzeko edo garraiatzeko tapa hermetikoa duen ontzia? Taper. Oso ondo? Taperra. 8 segundo besterik ez. Eta taperrean puntuak falta. Alik eta azkarren ea soka bestaldera bideratzen dugun. Animo, anaiok. Denpora, Arabako zein herritatik abiatu da 2022ko korrika? Gasteiz. Amurrio, zenbat kolore ditu Google bilatzailearen logoak? 5. 4. Zein... Eta nola aldatu diren gauzak, Nagusitasun osoz hasi, eta sokatirak iraunduen denbora zati handienean aurretik joan zarete, baina azkenean kontuak aldatuta, horrela ditugu markagailuak, Ibonak eta Beñatek 164 puntu, Miriam eta Eiderrek 256. Ibon Beñat, saio zoragarria. Eginda, gaur finalerako paserik ez, baina aitortuko dizuet nik neuk behintzat, asko gozatzen dudala, zuek lehian ikusita. Urrengo biluzen beste aukera bat, eskerrik asko. Animo! Eta iritsi gara finalera, arizkundarrak. Bi saio, eta bietan finalera iritsita, Zelanak ematen ari zareten, eskak. Gustora, ez da, konforme, Bai. Eski, gaur ere saio bikaina burututa, 256 puntu irabazi dituzue, hoiek euro bilakatuta, lehen azkain zenituzenei gehituta, 613 euro badituzue irabaziak, eta argi, ze gaur, zakuaren bila jokoan, 1.970 euro! Ari zaigu, Oso ondo! Izentzen berriz Bai, ere. Miriam Eider esan dugu, bidaiatxu batera gustora joango ginatekeela, Bai. dozein lekutara, lekuren bat egon zaretena eta asko gustatu. Holan burura, Amsterdam. etorrita. Amsterdam. Amsterdam esate baterako. Zubi ederrakan. Bai. Liburutegiak eta, Bai, ondo. Bai, da museoak. eski? Mangojeta, oso ondo. Bidaiatu egingo dugu, neskak, zakuaren bila honetan, munduko txoko ezberdinetara goaz. Adi danok, zakuaren bila goaz. Ta gaurko eremuak 3 hauek. Atea,
Zubia eta dorrea. Eraikuntza famatuei erreparatuko diegu, eta atea, zubia edo dorrea den asmatu beharko dugu. 3 eraikuntza arkitektoniko hauetan sailkatu beharko dituzuelako, jarraian agertuko diren kontzeptuak. Eta lehenengoa, hauxe, atotxa. Hau nik uste Madrileko. Atea. Atotxako atea, jarri duzue. Federatxia. Nik hau ez dakit. Nik errango nuke dorrea. Pospatu dorrea, nik ez dakit. Dorrera, bidali dugu. Iurrengo kontzeptuak zer dioen? Burj Khalifa. Nik hau ere ez dakit. Zer iduritzen zaitzu. Nik batuko nuke atea. Atea berriz ere. Atean jarriko dugu. Alcalá. Atea. Alcalá atean jarri dugu. 4 kontzeptu agertu dira, beste 3 geratzen zaizkigu. Gure bidaia osatzeko, eta Bizkaia, zer ote da? Atea, zubia, ala dorrea? Zubia. Eta beste bat datorkigu, Iberdrola. Latorri, bai ez? Dorrea, bai. Dorrea. Eta dorrea dela, erabaki duzue. Azken kontzeptua, Rialto. Zubia. Zerria, ez dakit erreka. Zubia. Zubian, jarriko dugu. Zemoguz, neskak? Bueno, hobekixo, baina alere. Ateak, zubiak eta dorreak izan ditugu. Jolasteko gai. Batzuk seguru. Bai. Beste batzuk zalantza. Bai. 1971 gaur jokoan, zakuan, eta ez gaitezen Alkalarekin. Ze izango ete da? Atea? Bai. Hori da, Madrilen dagoen monumentu ezaguna Alcalá de Henares udalerrira, omenez edo, daraman, eraikina. Kantu oso ezagun bat. Baita ere. La puerta da Alcalá, oso ondo. Bizkaia, zubia dela, esan dugu, Aider? Bai. Baietz egiten duzu buruarekin? Bai. Bai? Bai. Baietz dio, Eiderrek. Zuzena da? Oso ondo. Eta Portugalete eta Getxo elkartzen dituen, transbordadore, zubi ezaguna. Zubi zoragarria. Iberdrola dorrea dela, esan dugu. Argi? Uste dut baiet. Bai. Non jarriko zenukete? Bilbon. Bilbon. Dorrea da? Bai. Eta ikusteko moduko gainera, 165 metroko altuera baitauka. Rialto. Zalantzak? Bai. Maiteminduek jakingo lukete, Rialto zer dan? Zubia ote den, edo ez? Zubia da? Bai, oso ondo trukakia dator. Zubia Venezian dagoen zubia, beti pasatzerakoan musu emon behar da. Bai? Bai. Bikotekidearekin bazoaz. Edo zeinekin. Bai, Bai, betik pasatu eta musu emon behar da. Zeuk aukeratu zeinekin joan, antxongon bidatu, neskak trukakia erabiliko dugu? Atotxa, Burj Khalifa eta Federatxia. Ez dakit. Aldatzeko aukera, kontzepturen bat? Nahi baizu zerbait aldatu. Neri berdin zait. Ez dakizkit. Orduen. Nik utziko nuke hola. Vale, pues hola utziko dugu. Bai. Hola utziko Bai. dugu. Ez dugu ukituko, oso ondo. Federatxia, beste izen ezagun bat ere badauka. Federazio atea zubia ala dorrea da. Oso ondo. Federazio dorrea, hori da, Moskun dagoen etxe horratza. 2 dorre ditu, batak 252 metro neurtzen ditu, besteak 360.
Atotxa, atean jarri dugu. Zer ba? Ez dakit nik uste tren estazioa delakoz, baino... Madrilen bai, Donostian bada beste bat. Bai, bueno, futbol zelaia lehenago, baino... Ate bat, izan daiteke, zubia, dorrea. Atea da? Dorrea da, eta Burj Khalifa be, dorrea munduko eraikinik handiena. Baina altu eta hozten eta primeran gaur Miriam eta Eider 613 euro dagoeneko markagailuan pilatuta baituzelako, eta saio bikaina osatuta gaur ere. Arizkun indartxu, Neskak, eskerrik asko, hortxe beste